Bai, zelantari gabe. Guretzat naiz da... Iruditzen zaigu... sektore honek behar duela rekonbertsio bat. Eta rekonbertsio hori etortzen den bitartean transizio bat eman behar dela. Orduan iruditzen zaigu paperak iraun egingo duela, eukiko duela bere espazioa, baina teknologia berriek ekarri dutena da berpozizionamendu bat bestelako formato edo produktuentzat, eta tartean paperarentzat ere. Orduan naizen helburua ere maila batean da transizio hori eman ahal izatea. Eta ez izatea modu hain traumatiko batean, ezagutu ditugu beste toki batzuk non paperezko edizioak eten egin diren eta interneterako saltoa eman egin den, ba, bidera garritasunagatik edo. Guk uste dugu hori ez dela gertatuko, baina bai moldatu inbiarko diala. Orduan gure kasuan ere argi dagoena da naizek ekarriko dula periodikoaren edo egunkariaren bermoldaketa bat. Eta horrekin batera ba, zazpikaren bermoldaketa bat, beste produktuen bermoldaketak. Eta nik uste dut zentzu horretan naiz bide horretan urrats bat dela. Gero zaila esaten ze puntutaraino asmatuko dugun, ze egia dena da inork ez duela asmatu orain arte. Orduan oso pretenziosoa litzateke pentsatzea gu izango garela munduan lehenak eredu bat topatzen, ez? Baina bai iruditzen zaigu aukera badela, pizka bat rekonbertsio hori ematen den arte, ba transizio horretan esperimentatzeko eta zentzu horretan ba bueno, helmugara horretara heltzeko bitarteko bat.